Egun eta ongi etorriak. Baita ere streamingen bidez entzuten gaituztenak. Gaurkoan jabetze feministarako eskolako mintzaldien programaren barnean zientzia fikzio feminista sarituko gara. Eta horretarako hemen dugu Arrate Hidalgo horretan oso aditua den emakume bat. Helen Ganbara, etxe honetako liburutegiari eskatu digute entzaldiaren aurkezpena egiteko eta aprobetsatuko dut tartutxo bat egite hasi baino lehen adierazteko gure liburutegia zer den. Liburutegi feminista, etxe honetako liburutegi feminista, 2019an hasi zen Sorginen elkartearen eskutik etxearen programarekin batera eta segitzen du 25 bolondrez voluntario emakume arduratzen dira liburutegiaren kudeaketaz eta goiko hemengo ganbaran daukatzute eta ez dugu aukerari galtzen propaganda pixkat egiteko eta esateko benetan Gasteizko emakumeok baduzuela hemen sekulako altxorra eta probesteko. Zeba ditugu 1500 liburu baino gehiago feminismoaz eta hortxe, Arrateren laguntzaz gainera, sarreran, atean jarri ditugu gure liburutegian zientzia fikzio feministaz aurki ditzazkezuen zenbait liburu ere. Bueno, baina guazen harira, ja propaganda zati egin ondoren, ba, gaurko kontura. Mintzaldi hau aurkezteko esan zigutenean, benetan lorietan hartu genuen ze Arrate, ja aspalditik segitzen dugu, oso ibilbide interesgarria du eta guretzat plazer bada etxe honetan izatea. Arrate Bilbokoa da, Arrate Hidalgo Bilbokoa da, Bilbon sortu zen, orain dela ez urte asko, biztan denez, baina urte gutxi izan da, oso ibilbide kultur munduan edo oso ibilbide luzea egin du. Berak bere burua itzultzaile eta ekintzaile kultural bezala aurkezten du. Batzutan astoratzaile kulturala ere eta nahiko nuke pixkat gure ideiak ere mugitzen badizkigu bere mintzaldi honekin. Eta esaten duan bezala oso ibilbide luzea du. Urteetan Euskal Herritik kanpo izan da, Suedian, Erresuma Batuan, Estatu Batuetan ere, eta azken bolada honetan gehiago hemendik daukagu. Itzultzaile lanetan, bueno, ez ditutena esango ze batu ere horretan ibilbide luzea, baina aipatzeko edo ezagutzen ditudan ingleseratik gaztelaniara itzultzen du gehien bat, gero salbuespenen bat badago eta gero ikusiko dugu, baina gehien bat gaztelaniara itzultzen du eta beste liburuen artean, adibidez Ursula K. Le Guinen Las Niñas Salvajes itzuli du, Octavia Butleren Hijas de sangre y otros relatos, Agüe que me sirena agua dulce, Úrsula Vernonen La ladrona de tomates, ikusi dut hortik ere, bueno, eta abar luze bat, Eta itzulpen lanetatik haratago, oso lotuta dago argitalpen munduarekin. Aspalditik, beraz, Amerikar Aqueduct Press argitaletxearekin lan egiten du, nolabait elkartuta, editore lanetan elkartuta, eta hemen Euskal Herrian Bilboko Consoni argitaletxearen batzordea aukulari baten barnean dago eta zenbait lana ere argitalpen horrendako itzultzen ditu.
Beraz, arte lanak, blogak, mintzaldiak, irrati saioak ikusten duzue. Ekintzaile porrokatua. Baina, ari bat eta soka bati lotuak dira bere lan guzti hauek. Eta bada zientzia fikzioa. Zientzia fikzioaren munduan murgilduta dago, gazte-gaztetatik, zale porrokatua da eta berak esaten du bide horretatik, zientzia fikziotik, feminismora iritsi zela. Eta ez da hori esaten duen bakarra, gainera beste pentsalari feminista handiek ere hori esaten dute, bai egia da, Donna Haraway esate baterako. Eta orduan, bueno, ba, pixkat, gaian sartzeko galdetuko nioke, baina nondik datorkion zaletasun hori, arraten nondik datorkizun, zer aurkitu duzun hain gaztetatik zientzia fikzioan. Hasieratik zientzia fikzioa, emakumeek idatzitako zientzia fikzioan sartu zinen, edo hori prozesu bat izan da, eta azken finean zientzia fikzio feministara iritsi zarela dirudi. Esplikatzen badi guztu pixat prozesu hori edo nola izan den, favorez? Vale. Bueno, kaixo, eskerrik asko hemen egoteagatik, eskerrik asko etxean ikusten ari zareten hori ere, zuri, eskerrik asko zelako aurkezpena. Baina, bueno, esan nahi nuen lehenik eta behin, ni ona etorri naizela sale gisa eta ez aditu gisa, eta bago asko ez dakiana, baina nik dakianari buruz hitz egingo dut. Beraz, bueno, lehenengo esateko nera bezaroan hasi nintzela zientzia fikzioa irakurtzen, eta egia esan, bueno, ja txikitatik fantasia gustatu zait eta zientzia fikzioan sartzean klasikoei jo nuela, ez? Eta klasikoak badira normalean esaten da klasikoak izan direla denak gizonak. Orduan gizonak irakurtzen hasi nintzen. Baina, bueno, jakin nahi dut hemendik hemen zenbatek irakurtzen duzu zientzia fikzioa normalean. Eskuak mesedez. Vale, jakiteko. Vale. Orduan igual ez dakit behar dugun bueno, denok elkarrekin ateratzeko puntu batetik ea zer dan zientzia fikzioa esan behar dugun, baina bueno, modu bat esplikatzeko da zientziaren bidez etorkizuna edo ordezko errealitateak esploratzen duen fikzioa. Oso deskreba pensabala da, gero zientzia fikzio feministari buruz hitz egitean beste deskribapen bat eman dezakegu. Baina bai, lehen hasieran gizonak irakurtzen hasi nintzen, eta batez ere nire gustokoenak Ray Bradbury eta J.G. Ballard izan ziren, batez ere zientzia fikzioak ematen duelako irudi bat gogorra dela edo oso teknikoa dela, oso hotza dela, baina adibidez, Ray Bradburyrekin ikasi nuena izan zen zientzia fikzioa oso poetikoa izan daiteke da. Eta handik aurrera konturatu nintzen, ba, zientzia fikzioa oso, bueno, oso genero oparoa dela alde horretatik. J.G. Ballardekin ere ikusi nuen niri gustatzen zitzaidala, ba, fikzio surrealistagoa edo kontzientziarekin jolasean dagoena. Eta horregatik interesatu nintzen zientzia fikzioan. Eta beraz, zientzia fikzio feministarik baldagoen, badakigu badagoela, horregatik gaude hemen, baina hori gero gertatu zen. No, orduan, astapenetara joango gara, baina astu zait seguru txarra da, eta etxetik entzuten ari direnei eskaintzen zaie telefono bat WhatsAppez bitartez beren iradokizunak edo galderak egiteko. Eman behar dut telefonoa, bi alditan irakurriko dut, ba, jende animatzeko galdera WhatsAppez egiten. 6 2 7 4 0 4 7 8 6.
WhatsApp zenbaki bada. Berriro izango dut, 627-404-786. Animatu favorez, WhatsAppen bidez ere galderak egiten. Bueno, eta tarte berria begin ondoren, ba, garrante iduritzen bat zaizu, ba, hasiko gara pixkat, ba, zientzia, emakumen zientzia fikzioaren astapenetatik, zesaten dute, hain prezizki, zientzia fikzio lehenengo novela emakume batek idatzi zuela 17. Mendean, Margaret Cavendish, eta egitegia den, edo kontatuko diguzu zein izan diren emakume paldian, emakume aitzindari horiek. Bai, bueno, eztabaida bat dago horrekin, baina ni ez naiz horrelako eztabaidetan sartzen, ez zait interesatzen zientzia fikzioaren taxonomia eta hori guztia, baina bueno, hasteko zientzia fikzio feminista kontzeptua apur bat esplikatzeko, bai, erakutsi nahi nuela bueno, grafika hau, zientzia fikzio feminista esa moldea, berez, ba, bertan ikusten den, antzi ikusten den bezala, 1960. hamarkadan hasi zen erabiltzen. Eta, bueno, gerora ikusten duzuenez, ba, gora egin du asko, baina momentu hartan, 1960. hamarkadan nola deskribatzen zen, zen ikuspuntu feminista batetik edo feminismoaren eztabaidei buruz aritzen zen zientzia fikzioa, hori izan zientzia fikzio feminista. Ez da ezinbestez emakumeek idatzitako zientzia fikzioa, noski, baina aitzindariek irekitako bidea garrantzitsua da, ba, generoaren historian, eta beraz emakumeek ekoiztutako lanak zientzia fikzio feministaren barnean ikertzen da. Beraz, ikusiko zuenez, hitzaldi honetan ere ez gara bakarrik zientzia fikzio feministaz arituko, baizik eta orokorrean emakumeen zientzia fikzioaz ere, eta baita pertsona ez bitarren zientzia fikzioaz ere. Eta, bueno, bai, azteko, hemen duzue lehenengo, bueno, ez daki lehenengoak, baina oso hasiera batean sortu ziren bizientzia fikzio lan, Margaret Cavendishen The Blazing World, edo mundu distiratsua, edo sutsua, eta Mary Shelleyren Frankenstein. Inigo Errastiren itzulpenean dago euskaraz, jakin dezazuen. Eta, bai, Margaret Cavendishek hau idatzi zuen 1666, eta beste mundu batean kokatutako utopia bat da, eta satira bat da ere. Ipar polotik sartzen da mundu honetan, eta hainbat animalia iztuenez osatutako erreinu bat da, eta bertara joaten da, ba, neska gazte hau, eta bere enperatriza bihurtzen da, eta bere jatorrizko munduaren kontra gerra egiten dugu, hori da historia. Eta gero Mary Shelleyren Frankenstein, uste dut denok ezagutzen dugula historioa, eta bueno, kritikariek esaten dut batzuk, bueno, kritikari batzuk esaten duten bezala, ugalketari buruzko oso ikuspuntu interesgarria dauka, ezeren Victor Frankenstein zientzialariak egiten duena ez da bakarrik jainkoarena egitea, baizik eta amarena ere, ez? Naturaren kontra esango genuke bizitza sortu nahi du era artifizial batean. Hau amatasuna, emakume, gizon hitzak zer diren aldatuz joan dira, ez? Baina, bueno, momentu hartan, Shelleyren teknologiaren, zientziaren inguruko kezkak azaltzen ditu liburuak, eta alde horretatik ofizialki zientzia fikzio deitu alzaio. Gero, hasiera astapenekin jarraitzeko, eta ez naiz enroiatuko asko, hogeigarren mendeko hasieran utopia feminista ugari sortu ziren. Zeinetan, ba, idazleek euren ideia feministak fikziozko mundu batean praktikan jartzen zituzten. Adibide asko daude, eta bi hemen daude, Sultana's Dream, Rokeya Sahawat Hosseinena, eta Herland, Charlotte Perkins Gilmanena. Herland gazteleraz dago bi edizioetan, eskuragarri. Eta, astapenekin amaitzeko,
Se fabrican esposas por encargo y otros relatos, Antxe de Kosue, Kampoan, da ba, antologia bat, ipuinena, hori, hogegarren mendeko, bueno, mendearen hasieran idazten egon ziren, ba, emakumen ipuinak, zientzia fikziozkoak. Egia esan, Sultanas Dream edo Sultanaren ametsaren zati bat antologia honetan deko zu eskuragarri. Eta, bueno, bagareko zientzia fikzio feministaren ezaugarriak ziren pentsaera ariketak zirela, normalean emakumeak dira argiak, atletikoak, indartsuak, alaiak, baina bestalde batetik adibidez sexuaz da normalean lantzen. Hau da, emakumeen herriak dira, batzuetan herri horietan bakarrik emakumeak bizi dira, baina adibidez ez da era zabalean esaten gizarte lesbikorik diren edo. Eta horretaz gain ere pentsamolde nahiko eugenesikoa erakusten dute. Bai, eta hori izango zen hasiera. Bai, eta gero ja sartuko ginak ez dakit, nik ez dakit horretaz jaia zer, baina iruditzen zaite irurogeita hamarlaurogeiko hamarkadan badagoela boom, emakume idazleen boom bat, ez? Eta bai. Hori batez ere estatu batuetan imaginatzen dut, baina hori da. Zuk esplikatuko diguzu bikiz. Bai, egia esan, bueno, urrezko aroari buruz ez dut asko esango, baina zientzia fikzioaren urrezko aroa deitzen zaio estatu batuetan batez ere ekoiztu egin zen zientzia fikzioari, bueno, hogeita hamargarren, berrogeigarren eta berrogeita hamargarren hamarkadetan. Eta bertan, bakarrik esan nahi nuen, badagoela pertsonaia mota bat, etxeko andre heroia zena. Eta Judith Merrillen That Only a Mother oso ipuin garrantzitsua da, bueno, tropo hori lantzen. Baina niri gehiago interesatzen jate, bueno, etxeko andre, egia esan ez nahi, bateria ditua garai honetan, eta horregatik holan egingo dugu, eta jarretuko dugu iruro, bai, aurrera go, new wave, honetaz badakit, baina lotura interesgarria iruditzen zitzaidan, ze new wave deitu zitzaion garai honetako zientzia fikzioari, irurogeigarren, irurogeita hamargarren hamarkadetan Txeko Andrea ere ateratzen da, baina ero gisa. Eta adibidez, Pamela Solinen ipuinean The Heat Death of the Universe, unibertsoaren bero eriotza, bueno, niri ipuin honek bizitza aldatu zidan, eta oso esperientzia personala da, igual zegoke irakurriko duzu eta esango duzu, bueno, zergatik, baina kontua da oso ipuin esperimentala dela esango nuke, eta bertan gertatzen dana da Etxeko Andrearen irudia, bueno, irudiak estanda egiten duela, oso era iaia literalean. Kaliforniako Etxeko Andre deskiziatu bat da Sara Boyle protagonista, eta ohiko ipuin domestikoa izan beharrean, ba, unibertsoaren entropia, hau da, kaosarekin harremanean jartzen du bere bizitza. Eta, bueno, hori, esan formatuari eta gaiari begira oso testu garrantzitsua izan zela niretzat, eta ipuin hau, bueno, ez dakit, deskubritu nuenez, ba, zientzia fikzio feminista gehiago deskubritu nuela, eta holan, ba, feminista egin nintzen. Bueno, beraz jarraituko dugu aurrera, beste hiru bat. Hau gaztelaniaz edo ikusten dago? Hau gaztelera, bueno, gaztelaniara neuk itzuli nuen, nahi baduzu, imeia eman, eta igual bidaliko dutzut, bai, oza, urtez, egon naiz saiatzen nola, igual, liburuzka bat egiten honekin, baina, oraindik ez dut egin, osea, que, bai. Bai, pero, gogu berba. Ah, bai, hartu zait esatea, Pamela Solin eta beste, eta orain aipatuko ditudan beste bi idazle, deskubritu nituela liburu bati esker, deitzen dana, ingeles ez dago, deitzen dana Different Engines, eta liburu horretan, bueno, liburua saiakera bat da, eta bertan
kontatzen da nola zientzia eta literatura eskuz-eskuz joan diren, azkenengo mendeetan. Eta oso zati txiki-txiki batean jartzen zuen, zientzia fikzio feminista. Eta han, ba, Pamela Solin zegoen, eta Joana Arras eta March Pierce ere, bueno, March Pierce ez, baina Joana Arras bai. Hemen ikusiko zue liburua sal zoragarriak, eta beste batzuk daude. Lehenengo kasuan, Joana Arrasen The Female Man edo gizon emea, hau gaztelaniaz dago. Bueno, nahi baduzue, gero amaitzean, nahi baldin baduzue zerrenda, ez dakit nola esan, exhaustibo bat eman aldut edo igual email zerrenda bat egin dezakegu bidaltzeko, gazteleraz edo euskaraz zer dagoen esaten. Ze, ni saiatu naiz gazteleraz eskuragarri dagoena jartzen, baina batzuetan ezinezkoa izan da. Baina, bueno, hori jarraitzeko, The Female Man, bueno, oso liburu haserrea da, esaten da, normalean, emakumentzako oso desberdinak diren lau errealitatek talka egiten dute, eta errealitate bakoitzean bizi diren lau emakume harremanean jartzen dira. Eta errealitate hauen artean, bidaiatzean, ba, emakume bakoitzak ikusten du ba, gizarte bakoitzaren egoera eta bueno, zer nolako bueno, zer nolako bizitzak dauzkaten emakumeek beste errealitateetan. Adibidez, planeta bat dago gizonik gabekoa, gaixotasun batengatik. Suposatzen dut hori dela ba, salean aurkeztu nahi izan zutena, baina horrelakorik ez dago liburuan, osea, sala da holan, baina bai, eta alde horretatik joan arrasen bueno, gizonik gabeko mundu horrek kritikak jaso egin ditu azkenean ba, emakumea izatea eta gizona izatea dakigunez ba, askoz konplexuagoa dela, ezta? Eta, baina horretaz adibidez arduratu egin zen March Pierce, Woman on the Edge of Time, emakumea denboraren ertzean, bueno, la urte geroago, eta bertan, adibidez, ez dago generorik. Mujer al borde del tiempo dago, gazteleraz dago. Hor dago. Bai, hor dago ere, bai. Hor dago ere. Bai. Oso interesgarria da, bai. Bai. Eta kasu honetan ere errealitateen arteko bueno, talka bat dago, kasu honetan psikiatrizatutako protagonista, koni deitzen dana, bere errealitate latza parez pare jartzen du liburuak etorkizuneko utopia batean, batekin. Eta gure munduaren eta utopia horren arteko espazio bat irekitzen da, eta konik ba, mundu horretara bidaiatu dezake, eta bertan, genero bitarra esan dudanez ez da existitzen, ez dago bueno, generorik, danak pertsonak dira, aurrak umetoki artifizialetan garatzen dira, herri guztiak existitzen ditu elkarrekin, janaria esaio inori falta, bakoitzak ba, denbora bere gauzetarako behar duenean ba, hartzen du, eta bai, oso polita. bai, gomendatzen dizuet. Eta epizkatarin, bueno, eske Ursula K. Le Guinekin narin aritzea, bueno, baina bai, saiatuko gara. Agian ezagutuko duzue, Ursula Le Guin da zientzia fikzioaren emakumerik ospetsuena esango genuke, eta estatu batuetako ez bakarrik zientzia fikzioan, baina literaturan orokorrean oso errespetatua da eta garrantzitsuenetarikoa izan da azkenengo, bueno, ba, 20. mendean. Bere ikuspuntua oso antropologikoa da, asko nabaritzen da, adibidez, hemen ikusi ditzakezuen liburuetan, The Left Hand of Darkness, gazteleraz dago, eta euskaraz egongo da, baina oraindik ez, baina jakin dezazuen euskaraz egongo dela. Eta liburu honetan, berak asmatu zuen patriarkaturik gabeko planeta bat eta hori lortzeko sexuaren bidez asmatu egin zuen. Planeta honetan
negu deitzen dana, pertsonek ez daukate sexurik, hilabetean lau edo egunetan baino, bueno, izan ezik, kemer izeneko fasean. Fase horretan, beraien sexu ezaugarriak garatzen dituzte, ba, maskulino edo femenino, beraien sexu lagunen arabera. Leguinek gero aitortuko zuen, ba, ez zuela nahiko egin, bitartasun horretatik ateratzeko. Eta, igual ez da bere lanan feministena, baina oian itzean mundua argitaratu du Igela argitaletxeak Amaia Palausaren itzulpenean, eta mesedez irakurri. Arratzeren aintzin solasarekin, gainera? Bai, bai. Eta Ibanen epilogoarekin, handago, bai. Bai, bueno, ekologiarekin kezkatuta dago liburu hau, eta protagonista kolonizatzailea, bueno, matxirulo totala da, oza, beraz, bai, ikuspuntu feminista batetik ere irakurri daiteke, eta hori irakurri. Eta ja, amaitzeko, New Wave-ekin, James Tiptree Jr. oso pertsonaia polemikoa izan da, batez azkenengo urteetan, eta berak oso feminismo eskorra landu zuen bere zientzia fikzioa. Zientzia fikzio zoragarria da, baina oso latza, oso horra, oso iluna. Emakumeen aurkako indarkeria zidatzen zuen asko, eta oso umore mingotxa erabiltzen du. Bueno, nik, oza, maite dut, baina hori, da, pur bat gogor. Eta bere lanak bildu, lan batzuk bildu egin dira, uste dut, iaz bildu zirela, gazteleraz, eta bueno, horiek errazagoak izango dira aurkitzeko. Bestela, hauek guztiak izendatzen ari naizenak ez dira oso errazak aurkitzeko normalean. Baina, bueno, James Tiptree Jr. riburuz esateko, bueno, esan nahi nuen ere, bere generoari buruzko eztabaida dagoela, zen James Tiptree Jr. ez izena zen, bere izena Alice Sheldon zen, eta urte askoz gutunak bidali izan zizkion elkarri Ursula Le Guinekin, Joan Arrasekin, haiek gizona zelakoan, eta batzuentzat gaur egun posible da Alice Sheldon benetan gizona izan zela, hau da, transtat hartu genezake, baina inoiz ez dakigu, oza, inoiz ezin du jakin, ez da baiestatu, zeberari ezin diogu galdetu, bakarrik interpretazioak egin. Eta bai, gero, 80. Eta 90. Hamarkadeko zientzia fikzioak apur bat estanda egin zuen emakumen arloan, hemen deko zue zerrendatxo bat, urrengo diapositiban ere, lehenengo zerrenda, hau da, 80. Hamarkadakoak, eta urrengoak orain ikusiko duzue 80. idatziak izan ziren. Bueno, bai, momentu honetan, estatu batuetan beti, oza, momentuz estatu batuetan gaude. Emakumeen lanak ugaritu egin ziren, eta hemengo askok, emakumeengan eragin berezia zeukaten gaiak lantzen dituzte, baina ez dute landu behar ere. Eta, bueno, adibidez, neskamearen ipuina nahiko famatua da, badakigu zer gertatzen den, uste dut, orokorrean. Lengua maternan, native tongue, bigarrena, adibidez, liburu horretan emakumeak guztiz apalduta daude gizarte batean, eta eurentzako hizkuntza garatu dute. Eta gero 80. Adibidez, azkenengoa, Nalo Hopkinsonen Brown Girl in the Ring, Hija de Lekbara, izenburua jarri genion, Mai Elis eta biok itzulpenean lan egitean, estereotipoen kontra, amagazte bat eta bere amona dira protagonistak. Eta adibidez, Eleanor Arnasonen liburuan, Ring of Swords, laugarrena, emakume esentzialaria da protagonista, estralutar gizarte batekin harremanen diplomatikoan, eta Arnasonek gizarte bat irudikatzen du zeinean heterosexualitatea tabu bat da. Eta, bueno, Octavia Butlerri buruz gero hitz egingo dugu,
Eta, bueno, asterisko dekotenak gazteleraz aurkitu daitezke, eta bi asteriskoena euskaraz ere, hau da, hori, neskamearen ipuina. Osongi. Bueno, eta horre, pixkat gaztelaniaz idazten duten eta zeo mintzatu beharko gara, repasu pixkat jarraituz. Bai, hidratatu gana izan. Bai, hidratatu. Ari zara gogo. Ui, ez! Ok, ez begiratu. Seguruenik hori ba. Gazteleratzen badira adibideak hemen espainol estatua, baina en Latinoamerikoan edo, baita ere, nipustu bai. Mexikoan eta olako herrietan ere mugimendu interesgarria da. Bai. Ola, ezin dugu asko sakondu, arratez? Ez. Ez. Gehiago da, ez dakit. Zat gohara. Ikastar oso bat egiteko modokoa. Bueno, Latinoamerika egia zan, erreferentzia da gaztelerazko zientzia fikzioan. Bai, bueno, emakumezko idazleak gaztelerazko zientzia fikzioan. Bi, oza, iru izan, aipatu behar dira, Elia Barceló, Espainiakoa, Daina Txabiano, kubatarra, eta Angelika Gorodixer, argentinarra, asteburuan hil zen. Tamales, pena handia izan dugu komunitatean, eta, bueno, dapatez be, Latinoamerikako idazleak, ba, omenatli txikiak, egiten ari dira interneten eta bueno, oso idazle prolifikoa izan zen, bai novelan ipuinak eta saiakerak idazten eta adibidez hemen bueno, Trafalgar uste dut nahiko erraza dela aurkitzeko eta bai irakurri. Eske ezin ditut liburu guztiak eta saldu, baina eske claro, sartzen da eta en fin. Baina bueno, eta gaztelerazko, eta, bueno, hoietaz gain, ba, emakume zientzia fikzioari begira gazteleraz, Lola Robles, madrildarrak, blog oso garrantzitsua ireki zuen aspaldi, eskritoraz fantastikaz, deitzen denak, karekin, fantastikaz, eta gaiari buruz oso aditua da. Berak bere liburutegi pertsonala dauka etxean, emakumeen zientzia fikzioena, eta, bueno, bera idazlea da ere, Kontzi Regeirorekin batera Historias del Crazy Bar ipuin antologia idatzi zuen, historio lesbikoak dira guztiak, eta antologiei buruz hitz egitean oso importantea da hitz egitea Alucinadas antologiari buruz. Alucinadas argitaratu zuten Cristina Maciak eta Cristina Juradok 2014an eta gaztelerazko zientzia fikzioaren historian mugarritzat hartu daiteke zen emakumentzat bereziki egindako espazio bat ireki zuen. Eta gainera 2016an ingelesera itzule egin zuten Europako zientzia fikzio konbentziorik handiena Bartzelonan ospatu zen eta pizkat internazionalizatzeko ba antologia hau ingelesera itzule egin zen. Gerora beste lau Alucinadas antologia sortu ziren. Eta handi gutxira distopikas eta posumanas antologiak editatu zituzten Lola Roblesek eta Teresa López Pellizak. Kasu honetan antologia historikoak dira, hau da, bueno, frogatu dute emakumeek beti idatzi egin dutela zientzia fikzioa gazteleraz, Emilia Pardo Bazan Barne. Eta zorionez, antologia batzuk oraindik han eta hemen sortzen badira ere, badira urte batzuk Alucinadas antologien beharra amaitu zela, zeren emakumeek bide sendoa ireki dute azkenengo hamarkadan euren lanek ba, banan-banan arreta jasotzeko eta ez antologietan denak sartuta. Eta adibide batzuk hemen daude, hemen daukazue zerrenda bat, Espainiako eta Latinoamerikako idazleekin, eta, bueno, ba, nahi baldin badozue argazkia bota edo ba, handeko zuen ikerketak egiteko. Baina adibide batzuk emateko, Nieves Delgado hori adimen artifiziala interesatzen zaio, generoarekin, bueno, nahaztuta,
Laura Pontzek gai ezberdinak landu ditu, baina adibidez kapitalismo latza eta mugen indarkeria. Marian Womackek zientzia fikzio klimatikoa idazten du, eta Maializ Gonzalezek animaliaren eta emakumearen arteko lotura eta harremana indarkeriarekin. Eta azkenengo belaunaldiko idazleak beste zerrenda bat, bueno, 11 dira, baina batzuk aipatu, bueno, gutxienez erakutsi nahi nituen. LGTBQ kolektibokoak dira asko eta pertsonaia queerrak nagusi dira. Maiz haien historioetan genero klasikoekiko berrikuntza bat eskaintzen dute ere batzuetan, adibidez Rocío Vegak axios betetako espazio historia hartzen du eta rolak apurtzen dituzten pertsonaiak sortzen ditu. Bueno, zuei utziko dizuet ikerketa, bale. Eta maitzeko honekin, bueno, beste egitasmo batzu gazteleraz ez direnak liburuak berez, baina adibidez deko horripli saria, ipuin saria izan zen lehen aldietan, orain antologia pare bat atera zituzten, orain novela sari bilakatu egin da, gero La nabe invisible aipatu behar da, oso garrantzitsua izan da generoaren eraldaketarako azkenengo urtetan, ikuspuntu feminista batetik, emakumeen ikusgarritasuna lortu nahi duen webune bat da, eta fitxak, artikuluak, erreseinak, bueno, denetarik egiten dute. Gero Las Escritoras de Urras, emakumezkoek idatzitako fantasia, zientzia fikzio eta beldurrezko ipuinak entzuteko podcasta da, eta Sofia Barker eta Maializ Gonzalezek egiten dute, eta azkenengoa da Ansible Fest 2018 eta 2019 Bilbon antolatu genuen zientzia fikzio feministazko jaialdia izan zen, gazteleraz gehiena, baina bueno, euskarazko jarduerak ere antolatu genituen, eta bueno, ni antolakuntzan egon nintzen, eta oso esperientzia polita izan zen, oso onkigarria, eta espero dugu, bueno, pandemia eta hori, saiatuko gara zerbait egiten etorkizunean, eta hau da gaztelerazko zientzia fikzioa. Bueno, eta falta zaigu etxekoa, ez? Hori da. Euskara eta hori zen pixkat hasieran komentatu dudan sorpresatxoa edo. Ni liluratuta gelditu nintzen jakitean Arratek gure Maili Pelot zientzia fikziozko euskal idazlea aspaldikoa, ba ingelesera itzuli duela, ez da oraindik argitaratua, baina uste dut azala duzula hor, eta nahi dut erakustea gure Maili Pelot ingelesera, Arratek itzulia. Eta bai, Gasteizko lagunak Silviak ateratako argazki ederrarekin ere, Lemoizkoa. Lemoiz, bueno, errelevantea da historioengatik, historiak ezagutzen baldin badituzu eta bestela, ba esango dizuet zergatik. Zenbat ezagutzen dugu Maili Pelot hemen? 3, 4, 5, vale. Bueno, ba handagoen Iban Salduak definitu duen bezala, Maili Pelot euskarazko zientzia fikzio idazle espezializatuen arteko bat da. Hau da, zientzia fikzioa bakarrik idatzi zuen, oza, bakarrik zientzia fikzioa eta genero gisa. Ez tresna gisa, beste helburu ezberdin batekin, adibidez kritika politikoa egiteko. Pelotek kritika politika egiten du ere, baina zientzia fikzioa idaztea zen bere helburua. 80ko hamarkadan bi zientzia fikzio liburu argitaratu zituen, biharkoroitzapenak ingelesera itzulita dagoena, eta novela labur bat dela marauna, eta biak gehi olerkiak eta beste ipuin batzuk berrargitalpen batean aurkitu daiteke, atean ere dago hau. Liburutegian daukazute ere. Bai. Eta bueno, bertan berak egiten duena zientzia fikzio klasikoaren gaiak lantzea, adibidez telepatia, planeta arteko gerrak, eta bar,
Eta baita Euskal Herriko errealitate politiko eta kulturalarekin zerikusia daukaten ba, kontuak, ez? Adibidez, ba, Lemoizko bueno, bere realitatean, bere etorkizun irudikatutako etorkizun honetan, Lemoiz eraiki eta funtzionamenduan jarri egin zen, eta handik gutxira, hondamendi nuklear batek Ego Euskal Herri osoa basamortu bihurtu egin zuen, eta Euskaldun guztiak ipar Euskal Herrian bizi dira. Eta gaien artean, ba, gentrifikazioa, globalizazioa, informatikaren garrantzia, egia esan, 80etan idatziak dira, baina nire ustez nahiko gaurkoak dira, ipuinak alde batetik. Irakurri, osea, bai. Eta gero, gertatu dena, da, 2018-tik aurrera, ba, une interesgarria bizitzen ari garela euskarazko zientzia fikzioan, edo, bueno, esango genuke gazte literaturan zientzia fikzio gehiago egon dela, baina helduentzako zientzia fikzioan gertatu den azkenen urteetan da distopia batzuk atera direla, bihotzean daramagun mundua, Maite Darcelesena, Krypton 85, Itxaro Bordarena, eta gazte literaturan Aire munduak trilogia, Garazi Albizuarena, eta Ataria, Jolanda Arrieta Maresa Etxebarriarena. Eta, bueno, distopiek nagusi iruditzen arren, ba, badago Euskal Herrian ikuspuntu bai korragoa aplikatzen duen zientzia fikzioa, etorkizun desiragarriak iruditzeari ba, garrantzia ematen diona, eta adibidez hori da Zirriborroak eta gero proiektua, agian ezagutzen duzue, Zeharaban banatzen, bueno, banatu egin dira hemengo asko, haien hitzetan proiektua alternatiba eta utopien etorkizuna irudikatzen duen ipuin laburren bilduma da. Egun dauden esperientzia zehatzetatik abietzen dira ipuin horiek. Hemen deko zue ziru, gero lehenengo hiru galderek bat jasoko dute. Animatzeko. Proiektuan Arantxa Mendiarat, Idoia Zabaleta eta Ixia Roza egon ziren hasieratik eta iaz Arantxaren koordinazio lanak neukartu nituen, eta bueno, hainbat emakume argitaratu ditu proiektuak, Katixa Agirre, eskemen oso txiki daude, baina bueno, Katixa Agirre, bueno, igual danez, Katixa Agirre, Danele Sarriugarte, Carmele Jaio, Belen Gopegi, Usue Alberdi eta Lucia Baskara. Eta osagai feministari begira, Usue Alberdik adibidez, Ibaia izeneko ipuinean, Usurbilgo hirigintza feminista etorkizunean irudikatu zuen. Ipuin guztiak PDF formatuan daude irakurgai webgunean, eta baita... Ah, bai, ez dut jarri ez da. Borradoresdelfuturo.net. Eta bertan euskaraz ere dago dena irakurtzeko, eta baita entzuteko ere. Bueno, kegia... Ba, kontua da, Araban hasi zela proiektua, Azala espaziotik garatzen da, Lasierran, eta lehenengo zenbakiak Araban kokatutako alternatibei buruz izan ziren, eta horregatik Araban banatzen ziren, baina gero Gipuzkoara ere, bueno, edatu zen proiektua, eta orduan azkenengo azkenengo bi fabulak Gipuzkoakoak dira, eta orduan Gipuzkoan banatzen dira, eta ez hemen. Baina, bai, Holanda. Baina, pare bat egongo dira liburutegian, ez da? Bai, ekarri ditu berak, eta aurreko oren bat ere badugu. Uh-huh. Bueno, eta pixkat gaia saldatu, bueno, gaia beti zientzia fikzioarena, baina pixkat errepaso bazter batera utzita, interesgarria iruditzen zait zure lana ikusita, itzulpen lana eta zure interesak gehien bat emakume beltzek idatzitako lanak itzuli dituzu eta bueno, seguruenik izango da zuri interesatzen zaitzula bereziki, baina galdera izango zen ja hortan ja badagoen bai emakume arrazionalizatuak eta beste
talde baztertuek edo nolapait zientzia fikzioan kokatzen duten edo zientzia fikzioa dela jentzako lako genero berezia edo interesgarria. Bueno, itzultzean batzuetan proiektuak jasotzen ditut nek proposatzen ditudalako eta beste batzuetan niri bidaltzen dizkidate eta bueno, bai, mix bat izan da. Baina bai, bazegoen ideia eta hemen ikusten duzuen Octavia Butlerren kasuan bazegoen ideia hau berriro estatu batuetan, gero aterako gara apur bat. Bazegoen ideia, ba, pertsona beltzek ez zutela zientzia fikzioa idazten. Eta egia esan, Octavia Butlerrek kontatzen du, berak, bueno, zientzia fikzioan egon den idazlerik garrantzitsuenetarikoa da Octavia Butler, baina berak txikitan, ba, ez zeukan referentziarik, ez, beste idazle beltzenak. Gero, ikusiko dugu, bai egon direla, baina, bueno, bere kasuan oso zaila zan aurkitzea. Eta bera gehi Samuel R. Delaney, beste referentzia erraldoia izan zirela lehenengo referentziak zientzia fikzioa idazten ari ziren pertsona beltzentzat. Eta igual horregatik, agian horregatik, ba, afrofuturismo hitza estatu batuetako kritikari zuri batek, Mark Derrick sortutakoa, ba, bere lanari aplikatu egin da, baina egia esan adibidez haien lanen artean ez dago zer ikusia handirik, baina normalean beltzak izateagatik ba dana korriente berberean sartzen da, ez? Bueno, gaur egun afrofuturismoa beste zentzu asko zabalago batekin erabiltzen da eta beste definizio bat daukat Smithsonian and Space Museoak honela definitzen du, iragana, oraina eta etorkizunaren lente beltz global baten bidez irudikatzen du. Justizia eta ekitate sozialari buruzko gaietan errotutako mugimendu multimedia afrikar eta afrikar amerikarrek zientzia, teknologia eta kulturaren aurrerapenari egiten dioten ekarpena erdian kokatzen du eta musikaren, artearen eta literaturaren bidez aztertzen da. Reinaldo Anderson, akademiko afrofuturistak parkatu esteko temeridotzita, esango luke gaur egun ere aktivismoarekin eta komunikabideekin eta zientziarekin harreman sakona daukala. Eta honen bi adibide oso, bueno, aktivista eta idazle importante, bueno, bi adibide emango dizuet, dira seri René Thomas eta Rashida Phillips. Hauek bai afrofuturistak direla, beren burua afrofuturista gisa definitzen dute. Segi René Thomas idazle liburu editore eta argitaratzaile estatu batu harra da, Tennesseekoa. Eta Dark Matter antologiak editatu zituen, lehenengoa 2000 urtean, eta oso antologia garrantzitsua izan da, hainbat idazle afroren lanak biltzen dituelako. Zientzia fikzioan eta fantasian. Eta gero, Rashida Phillips, Filadelfiako artista da, idazlea eta aktivista, bueno, eta abokatua. 2011 urtean, The Afrofuturista Fair web plataforma sortu zuen, eta berak egin nahi zuena zen, eskaintzea fikzio espekulatiboan eta antzeko generoetan lan egiten dutenen, bueno, lan egiten duten idazle razializatuentzat, ba, espazio bat ireki, ez? Philipsek esaten du sormen kulturala eta komunitate aktivismoa arraza desberdintasunaren aurkako borrokaren dimentsio interaktiboak direla. Eta hori afrofuturismoaren oinarri bat da. Eta afrofuturismoaren beste oinarri bat da denbora ikustea aurrera doan marra bat izango balitz bezala, baino, ba, era ez lineal batean, eta hori adibidez egiten du bere liburu batean deitzen dana recurrence plot. Eta gero daukagu African Futurism, ezin dugu asko sakondu, baina Nnedi Okorafor idazle nigeriar estatuatuarrak sortu egin zuen
berbai, bueno, berak nahi zuena san Afrika erdian kokatu bere fikzioan. Afrikako kulturei, mitologiei eta abar arreta eman eta mendebaldeko ideologiak baztertuz. Berarentzat African futurism hitzak hori, bueno, hori definitzen du, ez? Eta Okoraforen lanaz aparte, ba Quake Messiren Messi idazle esbitarrak, ba literatura queerraren beste referentzia handia da eta bueno, African futurism gisa ulertu daiteke bere lana. Mendebaldeko ideologiekin apurtzen duen beste genero bat da, edo genero korriente mundu bat da, futurismo indigena. Grace Dillon da titana bat, Walking the Clouds antologiaren argitaratzailea da, oso antologia itzindari izan zen, bertan berak Dillonek dio zientzia hitzaren definizioa, bueno, zer den zientzia, zer galdetzen du. Aurrez aurre jartzen du kultura tradizionalekin. Kultura indigena guztiek behaketatik lortu eta narrazioen bidez transmititu dute ingurunaren ezagutza eta hori ere zientzia dela defendatzen du. Hau da, primitibotasun ideia hori mendebaldetik datorrena horri ba, kontra egiten dio, ez? Eta bestalde Rebeka Roan Josdekogu hau ibuken dago Bienvenida a su auténtica experiencia India eta sariduna izan zen historia hau eta bueno, berak egileak mugimendu hori definitzen du ba erabat lurraren etorkizunean espazioa edo lekua esploratzeko beste modu bat dela futurismo indigena. Ba, kolonialismoaren tropoei erantzuteko modu bat, ez? Eta gero, kolonialismari aurka edo kritika egiten dion zientzia fikzioa ez da bakarrik ba, futurismo indigenean aurkitzen, beste adibide asko sortu egin dira azkenengo hamarkadetan, eta gazteleraz bi adibide emango dizkizuet, Rita Indiana, idazle eta bezlari dominikarrak, La mukama de omikunle, liburu superpotentea, bueno, eske, bueno, denboran zeharko bidaia erabiltzen du Dominikar Errepublikaren historia koloniala eta ustelkeriari buruzko historia kontatzeko, zuntxidura klimatiko batetik abiatuta. Eta gero El tercer mundo, Después del sol, Latinoamerikako zientzia fikzioaren antologia berri bat da, izenburuak ideologia mendebaldar horri erreferentzia egiten dio, bertan esaten den bezala, Latinoamerika ez da hirugarren mundua, ez da garapenerako aukera, antzinako jakintzak, zientzia, errealismoa eta fantasia nazten diren errealitatea da. Eta bueno, ingelesez hainbat adibide daude, eta nahi baldin baduzu gero amaieran, ingelesez irakurtzen baldin baduzu esango dizuet. Eta ja amaitzeko apur bat atal honekin. zientzia fikzioaren, bueno, eta desgaitasunaren arteko harremanari buruz apurtxo bat esango dut. Zeen eretzat hau ere gai oso berria da. Baina antikapazitismoa aipatu nahi nuen. Catherine Allanek Accessing the Future deitzen den zientzia fikzio eta desgaitasunari buruzko antologiaren editorea da, eta honi buruz esaten du zientzia fikzioa obsesionatuta dagoela beste sendagai eta beste gai medikoekin, eta adibidez ba, teknologia protesikoekin, ingeniaritza genetikoarekin, eugenesiarekin. Ikuspegi teknologiko eta mediatiko hori dela eta zifiak zientzia fikzioa espazio batzuk irekitzen ditu gizakia izatea zer den esploratzeko eta are garrantzitsuagoa nor hartzen den gizakitzat esploratzeko. Adibide bat, gazteleraz desgaitasuna landu duen liburu batena da Lola Roblesen El informe Monteverde. Roblesek ikusmen desgaitasuna dauka eta liburu honetan leguinek inspiratutako abia puntu antropologiko bat hartzen du eta protagonista planeta batera eramaten du
bertan bi herri ezberdin bizi dira, eta herri horietako bat, baten biztanleak itxuak dira, eta haien artean emakume batzuek ba, beraien hizkuntza sekretu bat daukate, eta protagonistaren helburua da hizkuntza horri buruz ikastea. Eta hori da. Bueno, nahiko ikuspegi zabala eman digu Arratek ikusten duzuenez, badago non irakurri, non ikasi, eta ez dakit, berbadak gehienok hemen ez dakigu zientzia fikzio gutxi irakurri dugu, eta daukagun ideia da zientzia fikzioaren bitartez mundu diferenteak irudikatu ditzakegula, egoera diferenteak, jendarte diferenteak, batzuk zientzia fikzioaren historian zehar ikusten dutu batzuk oso distopikoak direla, beste batzuk utopiak ere egin direla. Egia esan gure gaurko errealitatea berez fikziorik egin gabe nik uste nahiko distopikoa dela, pandemia dugula, hondamendi ekologikoa, aldaketa klimatikoa dela aurrean ditugu, eta ja ez dakigu zientzia fikzioa da realitatea den, baina bueno, galdera izango zen mundu aldrebes honetan zientzia fikzioak lagundu algaituen zure idurikoz, eta zer ikasi dezakegu zientzia fikzioaren bitartez, eta zertaz gozatu ze hori ere, eta literatura zari gara, eta artea zari gara, eta nik uste dut hori dugula bistatik galdu behar, ez? Hori izango zen pixkat izteko. Aldera txikiak. Eta pixka mezua. Eta ni pozgarria den, edo pixkat itxaro pentsu bat. Zer izango zen uki honetaz. Bueno, ba, hasiko naiz zer ikasi dezakegu zientzia fikziotik, eta gero ja gozamenari buruzko zerbait esango dut, baina zer ikasi, ba, Rebeka Roan Josek aipatu duena, lehenago aipatu duena, distopiaz eta utopiaz ari garenean eta munduaren amaiera edo postapokalipsia aipatzean, ikuspuntu privilegiatu edo ikuspuntu adibidez txuri edo kolonizatzaile batetik praktika horri ba, berak erantzun bat dauka, eta berak esaten du ba, herri indigenak jadanik atera direla apokalipsi batetik bizirik, ez? Oraindik. Eta hemengo askok distopian bizi garela esatean ba, ikuspuntu bat jakin batean kokatuta gaudela ikusi behar dugu, ezta? Eta alde horretatik oso interesgarria da eta bueno, interesgarria, garrantzitsua, ezinbestekoa irakurtzea beste esperientzietatik datozenen zientzia fikzioa eta etorkizunari buruzko ideiak eta etorkizunaren irudikatze hori. Zeren adibidez, beste egunean enteratu nintzen antologia berri bat atera zela deitzen zena uste dut Love After the End, maitasuna amaiera eta gero, ez? Amaieraren ostean. Eta hori da, munduaren amaierari, bueno, amaierari erreferentzia egiten dio eta handik ikasi behar dugu ere, ez? Osea, adibidez, ba, klimaren zientzia fikzio klimatikoan ere ikusten da ba, suntzimena eta hori, baina suntzimena jadanik gertatzen ari da, ezta? Edo jadanik gertatua da munduko puntu askotan. Eta horretarako ere zientzia fikzioan nire ustez oso lagungarria da, begiak irekitzeko, ez? Eta gozamenari buruz, ba, ezken niri zientzia fikzio asko gustatzen zait, eta irakurtzeak gozamena ematen dit, orduan ba, hori esango nuke. Eta esango nuke, zientzia fikzioa irakurtzen ez duenak edo irakurtzen ez duela esaten duenak igual da ez duelako asko irakurri edo ez duelako berari gustatzen zaion zientzia fikzioa irakurri. Bai, eta bueno, hortan ari garela orduan eskatuko nizuke badakit gero gelditu zarela hemen dauden zenbaitekin liburu zerrendak pasatzeko,
baina mintzaldia eta galdetzetara pasa baino lehen, eskatuko nizuke 5-6 liburu gomendatzea ezinbestekoak iruditzen zaizkizunak gutxi dakigunentzat, ez? Baina zientzia fikzioa maitatzen hasteko. Bai, ba, mes gaiztoa da niretzat galdera hau, beti izan da, beti galdetzen didate, eta, bueno, etxerako lanak egin ditut. hortxe daude, bi, bueno, bat euskaraz, eta beste lau gazteleraz, eta gero bonus track da usura deguinen oean itxean mundua, baina ja esan dizuet irakurtzeko. bai, bueno, askoz gehiago gomendatu ahal nituen, honek ez du, hauek bostek ez dute esan nahi beste guztiak ez dituzula irakurri behar, baina hortxe dago. Bai. Mil esker. Bueno, ongi iruditzen bat zaizue, galderetara pasako gara, eta gogoratu hemen saria ekarri duela, Arbatek. Beraz, hori ezko horiek, irulenengoek saria izango dutela, Eta animatu. Oso onak dira. Galdera, besak egin ez dutuzu. Zalantzak. Egin behar. Zuzenketak. Iradokizunak. Bueno, ez da egite. Ba, galdetu zer, bai. Ba, nik galdetu dut, orduan ez dakize. Aspaldian burutik... Tori! Bueno, gero fundapete galetzen balen badu, pasako diot, ez? Hauek ere liburutegian geldituko dira, bai. Ez? Bai, bai. Nik, bueno, hor aipatu dituzu irurogeita marretako hamarkadetako zenbait liburu, eta batzuk eta nik irakurri berria dut erdaraz esango dut, ingresiatu, eta egit mujer al borde del tiempo adibidez bai. Sekulako utopia derra iduritu zait. Eta iduritzen zait, bueno, berra ni gaztean intzerako gara joietan izan daiteke, baina orain dela berrogeita hamar urte edo berrogei urte, nolapet kostientea ginela, ba, garapen mugagabea ezinezkoa zela, ziren planetaren mugak eta ekologismo korronte politiko bezala sortu zen, eta harreman sexualak eta sexuen feminismoaren bigarren olatua berez zalantzan jarri genituen, eta hor nahiko utopia polita, edo pentsatu genuen beste mundu bat posible zela, eta nik uste dut hori agertu zela zenbait liburutan, eta bagenituela mundu aldatzeko aukerak, eta 50 urte hauetan pixkat ondamendira joan garela, ez? Egin txitekin atzela egin eta orain ba, etorkizuna askoz beltzagoa da, ez? Eta ez dakit hori zientzia fikzioak, bueno, asko mintzatu zara, baina etxipen hori ere agertzen den, edo badauden mundu, fikziozko munduak ondamendi horren gainetik etorkizun positibo bat edo erakargarri bat planteatzen duenik. Nire ustez, eta hau beste nonbait esan dut, pandemiarekin gertatu dena usteot dela etorkizunik, o sea, etorkizuna hemen dagoela itxura ematen du, ez? O sea, amaitu da. Hemen gaude, eta ez dakigu nola begiratu aurrera, ez? Osa, gaurkoa da, izutzen egintuen hori, ez? Distopia hori. Eta zaila da, ziurrazki, ba,
ba hori etorkizunera begiratzea, baina esango nuke izan ere zirriborrak eta gero proiektuan egiten dena dela hori, ez utopiari begiratzea, zen utopiak berez ez dira agian beste moduak asmatzeko lagungarriak, baina ziburrak eta gero egiten dena da etorkizun desiragarriak asmatzea. Hau da, zer da posible? Nahi dugun guztiaren artean zer egin daiteke hemendik 40 urtetara. Ze beste kontu bat da utopiekin askotan, eta bueno, hau idazle asko hori egin dute, papatean nola asmatu dezakegu zer egin behar dugun nahi dugun etorkizunera heltzeko. Hori da zaiena, zer egin aldugu gaur, ez, etorkizun hori lortzeko. Eta askotan, igual, zientzia fikziozko historiak kokatzen dira etorkizun batean, zeinan aurretik hondamendia handi bat gertatu da, eta orduan, ba, zerotik hasi dira, eta horregatik ondo atera da, ez? Oso zaila da, gaurkoa eta biharkoa, oza, bihar eta etxikoa, irudikatzea. Ez dakit baliabideak galtzen ari garela, gizarte gisa, hori komunitatea ikusteko, ba, tresna gisa hori lortzeko. Ez dakit, lertzen didazu. Baina... Donik hortik pensatzen dut eta egite, lertzen dizudan, edo nik pensatzen dudan esaten duzula. Ba, imaginatu. Bai, ze, bueno, hortaz, hondamendi klimatikoa edo ari direnak esaten dute katastrofismo gehiegizkoa kategarria dela, azkenean eguzten gaitu inolako erantzunik gabe, ez? Eta nola baita okagun egoeran asmatu behar direla, eta kita, aipatu duzu maitasuna hori hondamendiaren ondotik edo bai. Nolapait elkarren artean gauzak edo hondamendia eramateko mundu eta harreman utopiko akezu utilen bai. Artean edo komunitatean sortzen ez. Bai, Haraway egiten dio referentzia arazoarekin bizitzea ez, eta nire ustez hori da adibidez. Hori ikusi daiteke Octavia Butlerren zientzia fikzioan. Zeren bere historietan pertsonaiak askotan dira bizirauleak. Hau da, zerbait hondamendia pertsonala izan daiteke edo gizarte distopiko batean bizi dira, baina egiten dutena da igual horren kontra borrokatzea ez berez, baina bai resistentzia egin eta haiek bizirautea. Eta Ote Butlerren lanean hori oso nabaria da. Nola esaten du, Renaldo Andersonek esaten du oso era poetiko batean. Ote Butlerren pertsonaiek zeharkatzen dute, sufrimendua zeharkatzen dute eta beste aldetik ateratzen dira eraldatuta. Eta horregatik Octavia Butlerren rana oso, bueno, inspiragarria izan daitekeela ikusteko nola adibidez feminismoan ez dugu denak elkar gustoko izan behar elkarrekin lan egiteko. Badaude beste moduak elkarrekin ulertzeko eta elkarrekin errespetatzeko helburuak lortzeko, ez? Bai. Pensatu duz ez zerbait. Bueno, neri okurritzen zait... Nire okurritzen zait, zuhitzutzailea izin da, imaginatzen dut, zientzia fikzioa zehazki itzultzea nahiko ba, prozesu partikularra izango dela, ze askotan egilek dugurak sortzean, ba, kontzeptu berdeiak sortzen dituzte, eta imaginatzen dut hori nahiko ba, komplikatu izango dela itzultzera, no? Bai. Bai. Idazlearen arabera da.
bai, baina adibide tekniko bat izango zen Maili Peloten zientzia fikzioa. Zeren adibidez nola berak euskara erabiltzen duen oso interesgarria da. Nola sortzen dituen neologismoak eta nola hitz horiek erabiltzen ditu irudikatutako etorkizun bat sortzeko, ez? Bertan hizkuntza oso importantea da, realitate hori beste hizkuntza batean azaltzeko. Baina bai, ez nuke esango beste fikzioa baino zailagoa dela itzultzeko, baina bere puntu, osagai batzuk daude kontuan hartzeko. Referentziak adibidez, igual beste planeta baldin bazaude, ezin dituzu Elizari referentziak egin, ez? Edo, baina bueno, hori edozein itzulpenean igertatu daiteke, baina zientzia fikzioan gehiago bai. Hemen utziko dut. Bai, Maialenek esandakoaren harira, ea harremanik ikusten duzun idazlearen generoaren eta zientzia fikzioan distopiara edo utopiara jotzeko. Ui! osagaiak bai, ezberdinak dira esango nuke, prozesuak agian ere bai, baina egia esan, ez dut gizon askorik irakurtzen. Osa, ezin izuk esango. Baina bai. Bai, osa, adibidez, hasierako utopiak, osa, oso argi da, feministak edo feministaren arloan daudela. Osa, helburua da, gai feministak bertan praktikan jartzea, baina generoari buruz, ez dakit, adibidez, hau da txaskarrillo oso tipiko bat, klasikoa estatu batuetan, zientzia fikzioaren munduan, James Tiptree Jr. buruz, esaten zen oso idazle maskulinoa zela, eta ezinezkoa zela, emakume bat izatea. Eta gero emakume bat zela ikusi zen, printzipioz, ez dakigu, baina, bai, oseak ez dakitu. Zuretzat, detaia maitu dira. Besteren bat, edo amaitu txarten mago dugu mitxarretia. Nik uste dute ezagupen berri pilo batekin goazela, zientzia fikzioa irakurtzeko animatuak, uste dut gehienak, eta arrateri eskerrak eman ikustu berriro etorri beharko dela, ze gai, hainbeste gai ukitu ditu, hain gainetik, gogoak ematen dituela, zerbaitetan gehiago sakontzeko, ez, liburuen bat edo liburu batzuen inguruan, sakonago edo. Nahi baduzue? Ba, seguro bai. Ez jarri esan izue azken diapositiba, gozto hiena. Bai. Eta bai horrekin, orduan gobendio berezio horrekin, eskerrik asko etorri izateagatik eta espero dutzen gustoko izana. Bai, eskerrik asko.